Gaurkoan gure hiriaren inguruan hitz egiteko eta hausnartzeko aukera paregabea eskaintzen digu politika orokorrari buruzko osoko bilkura honek. 2023. Urte hau udal eta foru hauteskunde urtea izan dugu eta beraz legealdi berri baten hasieran murgilduta gaude. Legealdi berria bai hiriak dituen erronkak bere horretan mantentzen baldin badira ere. Udal hauteskundeetan hiritarrek Eusko Alderdi Jeltzalearengan konfidantza berritu zuten. Urrengo da urteotan etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Hauteskunden ondoren gobernu akordioa hitzartu genuen Alderdi Sozialistarekin batera. Hiriak eta udalak beharrezkoa dituen egonkortasuna bermatzea aldera. Donostia siempre se ha caracterizado por ser una ciudad plural, algo que queda reflejado en la composición de este pleno. El acuerdo entre diferentes y el trabajo conjunto han sido y son los ejes que propician la estabilidad y el consenso político necesarios para realizar una correcta gestión de la ciudad y procurar su avance. Hori da hain zuzen ere, udal gobernu honek ordezkatzen duena, ezberdinen arteko adostasuna, hiriak dituen erronkei aurre egiteko. Talde guztien ekarpenak jasotzeko prest dagoen udal gobernua, azken finean ikuspegi guztiak beharrezkoak direlako aurrera egin ahal izateko. Are gehiago, bizidegun une konplexu honetan, mundua aldatzen ari da eta azkar gainera. Badirudi ziurgabetasuna dela garai berri honen ezaugarri nagusienetako bat, pandemiak, krisiak, gerrak aldaketa klimatikoa, hain aldakorra den mundu honetan ez da erreza suertatzen beti erantzun argiak topatzea. Horregaitik da hain beharrezkoa guztion ekarpena jasotzea. Gobernu akordioa lortu ondoren, da urte hauetarako gobernu egitaraua idazteari ekin diogu gobernu osotzen dugun bi taldeek. Eta hemen da, eta hau izango da, legealdi honen ibilbide horri nagusiena. Somos conscientes de que Donostia, como muchas otras ciudades, también debe afrontar grandes retos que marcarán cambios profundos. La lucha contra el cambio climático, el envejecimiento demográfico, la generación de vivienda asequible, la movilidad sostenible, la gestión del fenómeno turístico, la consolidación de una economía fuerte que crea riqueza, empleo de calidad y cohesión social. Horri erantzuten dio legealdi honetarako egindako gobernu programak. Bertan, jasotakoen berri, eman aurretik ordea, garrantzitsua da abia puntua finkatzea, gure hiriak eskaintzen dituen datuen irakurketa eginez. Gehiegitan erabiltzen diren irudi deformatuei aurre egiteko modurik onena delako gure jarduera egia diren datuetan oinarritzea, eta ez hainbeste zabaltzen diren uste faltsuetan. Eta esan beharra dago, gaur egun gure hiriak eskaintzen dizkigun datuak onak direla. Zailtasunak zailtasun eta arazoak arazo, gaur gure hiria hiri bizia da, aukeraz betetako hiria. No seré yo quien caiga en la autocomplacencia, porque creo que es la peor receta para que una ciudad avance. Pero creo sinceramente que los datos objetivos que hoy nos ofrece Donostia desmienten de plano la imagen negativa y deformada que algunos pretenden proyectar sobre ella. Vamos a ello. Gaur Donostiak historian zehar izan duen biztade kopururik altuena dauka. 2022ko datuei dauzkagun azkenak erreparatzen badiegu, 188.743 biztade dauzka Donostiak. Berriro diot, historian izan duen biztade kopururik altuena da hori. Hori ez litzateke horrela izan beharko, turismoaren mesedetan hiria ustutzen ariko balitz. Datuek argi eta garbi kontrakoa adierazten digute. Hor daukagu datuek gezurtatzen duten topikoetako bat. Esan beharra dago gainera gure hirian langabezia tasa 107tik behera daukagu da gaur egun. Erkidegoko batez bestekotik behera. Estatuko batez bestekotik behera eta Europako batez bestekotik oso gertu. Alegia, gure hiria gaur aukerak sortzen dituen hiria. Biztanleko daukagun batez besteko barne produktu gordinari erreparatzen baldin badiogu, honek ere goraka egiten jarraitzen du. Biztanleko 44.000 eurotik gorakoa dedarik. Hor ere punta-puntan gaude. Eta atzo, komunikabide batek azaltzen zuen bezala, behin berriro ere, estatuko lurralde historiko eta provintzien artetik, Donostia da, aberatsena, errenta altuena daukana eta gaina ondoen banatua. Beti aldarrikatu izan dut, Donostia ezagutza eta zientziaren hiria dela. Eta hori, baiestatua izateko, datuak ere baliagarri zaizkigu. Gaur egun ikerketara eta garapenera zuzentzen diren baliabideak gaina jo dute Donostian. 267 milioiko inbertsioa ematen ari da gure hirian. Historian zehar, eman den kopururik altuena. Horrek esan nahi du, gure hirian biztaldeko 1.766 euro inbertitzen direla ikerketa eta garapenean. Euskadik duenaren bikoitza eta Europar Batasunak berak duen batez bestekotik nabarmen gora. Azken 5 urte hauetan 123a igo da kopuru hori. Horretaz, ez dugu ordea inbeste hitz egiten, hori ere Donostian gertatzen ari da. Hoy en Donostia hay casi 6.000 personas dedicadas a I+D.
y esto representa un crecimiento del 26,9% desde el año 2015. Esos son los datos de nuestra ciudad. También en 2022 tenemos un récord de población con estudios universitarios, el 26,7% de la población. Esta es sin duda una muy buena base para apostar por una Donostia que sea una ciudad de ciencia y conocimiento. Pero también existen otras actividades en nuestra ciudad que son de gran importancia. Donostia es sin duda una ciudad de servicios. La economía urbana de la ciudad representa hoy por hoy el 10,8% del Producto Interior Bruto Municipal y el 17,2% del empleo en nuestra ciudad. Donostia lurraldeko saltoki txikien ehuneko hogeita hamarra kokatzen da. Ez ahaztu, ez gera da Gipuzkoako biztanlegoaren ehuneko hogeita zazpira iristen. Eta ostalaritzaren ehuneko hogeita hamabia daukagu da lurraldean. Urtez urteko azterketa egiten badugu, ikusiko dugu, bi sektoreok enplegu handia sortzeko gaitasuna daukatela. Merkataritzak urte batetik bestera ehuneko hamabosteko hazkundea izan du enpleguan, eta ostalaritzak ehuneko hogeita hamaika. Nik uste honetaz argi eta garbi hitz egin beharra daukagu da. Hau posible da, gure hiriak enplegua sortzeko duen gaitasuna posible da hain zuzen, besteak beste hiri erakargarria geradako. Eta horrek eragozpenak sortu ditzazke. Jakina, kudeatu beharrekoak, baina baita aukera handiak ere, baliatu beharrekoak. Datu asko eman daitezke, gure jardunbidearen oinarri izan beharko luketenak, baina ez noa horretan luzatzera. Eta ez da nire asmoa hiriak dituen arazoak ukatzea, hoiek ere baditugulako, eta ez dira noda nahikoak. Besteak beste, zartze prozesuak daraman bilakaera geldiezina. Atzerritik datozenek zorionez leuntzen dutena, baino geldiezina dirudiena. Edo baita kohesio arazoak ere, aberastasuna ez baita beti modu egokian banatzen. Horiek izan behar dute gure etorkizuneko erronkak. Azkar aldatzen den mundu konplexu honek planteatzen dizkigunekin batera. Hori da hain zuzen ere gure gobernu egitasmoan jasotzen diren konpromiso nagusien zergaitia. Eta horietara nijoa. Lehenengoa, Donostiarrak eta Donostiako auzoak jardun politikoaren erdigunean kokatzea. Nuestro objetivo no es otro que el de trabajar por una ciudad a la medida de las personas, con barrios cuidados, servicios públicos de calidad, bien conectados con transporte público y con espacios urbanos más humanos, amables y accesibles. Barrios que además sean seguros y en los que el cuidado de sus habitantes en todas las etapas de su vida sea una prioridad. Konpromiso honen barruan, hainbat dira legealdi honetan zehar landu nahi ditugun proiektuak. Mantenuaren ardoan, dauden beharrei erantzuteko talka planak egitea da, eta doitzea da gure helburua. Udalak dituen departamentu ezberdinekin elkardanean, eta baita hiritarrekin elkardanean, dituzten lehentasunei erantzunez. Amarako auzoan egindako aktibazio eta hobekuntza planaren eredua eta ekialdeko barrutirako egindako plan estrategikoaren eredua gainerako auzoetara zabaltzen joatea da gure helburua. Auzoak hobetuko dituzten jarduketak horien arabera programatuaz. Auzoetan bizitza kalitatea hobetzen laguntzeko beste elementu garrantzitsu bat garraio azpiegituren eragiten duten zaratei aurre egitea da. Horretarako eskudunak diren erakundeekin batera neurriak har daitezen lan egingo dugu. Jadanik horretan dihardugu besteak beste ETS-erekin topoak Amarako auzoan eragiten duen zaratari irtenbideak bilatu nahiez. Auzo irisgarriagoen aldeko apustua egiten dugu. Beharrezkoak diren hobekuntzak eginez, aurre ikusitako igogailua jarriaz, besteak beste erizpasealdekoan, Adaialden edo autonomia eta osasunkaldean. Horretaz gain, gure asmoa da egun indarrean den mugikortasun bertikaleko plana berrikustea eta eguneratzea. Apostamos porque Donostia y sus barrios sean seguros. Para ello resulta necesaria intensificar la colaboración entre Guardia Municipal y Ertzaintza, formar adecuadamente a nuestra Guardia Municipal en áreas específicas de seguridad y protección civil. Del mismo modo, planteamos la actualización de los planes de emergencia y protección civil y la firma de nuevos convenios de colaboración para servicio de protección civil y emergencias. Hiri bizi bat gertuko merkataritza duen hiria da, eta helburu horrekin gertuko merkataritza laguntzeko ekimenak burutzen jarraituko dugu. Horren adibide da aurreko astean bertan aurkeztutako ekindenda programa, merkataritza ekintzailei laguntzeko asmoz. Esan dut, gure helburu nagusienetako bat gure hiritarren zaintza bermatzea dela. Horretarako ezinbesteko tresna diren gizarte zerbitzuetako zentruak dauzkagu. Horien hobekuntza eta zabalkuntza daukagu helburu. Komunitatearen esparruan, daukagun erlauntza programaren dinamika indartu egin nahi dugu. Auzoz auzo sortzen diren beharrei erantzuna agente ezberdinekin elkarlanean emateko. Jakina da gure hirian adineko pertsonen kolektiboa geroz eta zabalagoa dela. Eta horrek arreta berezia eskatzen du. Eskaintzen zaien arreta hobetuaz, bai etxean daudenean, etxez etxeko laguntzaren bitartez, eta baita ere gizarte zentruetan daudenean.
Hori izango da legealdi honetan gure adegina. Esparru honetan oso garrantzitsua da jubilatuen elkarteak gure hirian egiten duten lana. Horregaitik, gure helburua da dituzten egoitzak berritzea. Bereziki Gros auzoan, Amaran eta Erdialdean eta euren lanari udaletik laguntza eskaintzea. Honen barruan ere gure asmoa da egoitzetan eskaintzen den goizaldiak auzo ezberdinetara zabaltzen joatea. En el ámbito de los cuidados, es nuestro objetivo mejorar y reforzar los programas de prevención, atención, intervención y protección de la infancia y especialmente de las familias y menores en situación de desprotección y pobreza. Para ello, próximamente contaremos con un nuevo espacio en Estía, que esperamos pronto sea una realidad. En lo que a juventud se refiere, nos ocupa y preocupa especialmente la atención a la salud emocional, dado que todos los datos nos indican que esta es una cuestión que merece especial atención. Resulta imprescindible a tal fin trabajar conjuntamente con otras instituciones y agentes referentes para realizar un adecuado diagnóstico y seguidamente desarrollar un plan de acción y diversas iniciativas. Bada gai bat azken urte hauetan erronka garrantzitsu bilakatu zaiguna. Gure inguruan oro har ematen ari den fenomenoa da. Gure hirian ere isla duena. Gizarte bazterkeria larrian dauden pertsonen arretaz ari gera. Fenomeno hau nagusiki Caritasek berak ezagutzera eman duen azken txostenak adierazten duen bezala eta gure gizarte zerbitzuak ikusten ari diren bezala, atzerritik datozen gazteen artean ematen ari den fenomenoa da. Fenomeno komplexua da, baina erantzunak eskatzen dituena. Batetik, beharrezkoak diren baliabideak eskeniaz, Estia berria izango den moduan eta otorduak programa zabalduaz. Baita ere gizarte larrialdien zerbitzua bermatuaz, alik eta azkarren erantzun egokia eman dezaten. Pero además de todo esto, resulta absolutamente imprescindible trabajar en concurso con otras administraciones para procurar que estas personas puedan tener un itinerario que les permita integrarse en nuestra ciudad, facilitando que tengan acceso a la vivienda, a un itinerario formativo y de ese modo acceso al mercado laboral. Necesitamos seguir impulsando y ampliando programas como Trapezistak, Kubu o Iraudi, junto con el Gobierno Vasco y la Diputación Foral de Guipúzcoa, para dar respuesta a una realidad que está hoy muy presente en nuestro país y en nuestra ciudad. Atal honekin amaitzeko, gure auzoetan behar bezalako bizitza kalitatea bermatzeko funtsezkoak diren bi zerbitzu aipatu nahiko nituzke. Hauek ez dira berez udalaren eskumenekoak, baina udalak berak ekarpena egin dezake egokiak izan daitezen. Batetik ikastetxeen hobekuntza legoke. Horretan, gure asmoa da hirian dauzkagun ikastetxeak hobetzen jarraitzea. Hor dauzkagu adibidez, patioen diseinu berriak. Bidean dira, Ibai ikastolakoa, Aiete ikastetxekoa, Ategorritako Zuaizti ikastetxekoa edo Amara Berri Urbieta ikastetxekoa. Jaurlaritzarekin elkardean ikastetxe gehiago eraldatzea da gure helburua. Eta bestetik osasun zerbitzuak. Epe laburrean erdialdeko ambulatorio berria izango dugu. Eta gure apustu nagusia da orain, Txomineneakoa bultzatzea. Zonalde horrek izan duen biztanle hazkundeari erantzun egokia eman diezaion. Bigarren helburua, gizarte kohesioa lortzeko kalitatezko enplegua lortzea. Nire hitzaldiaren hasieran aipatu ditut zeintzuk diren hiriak enpleguari dagokionean eskaintzen dizkigun datuak. Ez dira txarrak, baina hobeak izan daitezke. Bereziki badira lana topatzeko zailtasun handiagoak dituzten kolektiboak. Hauek dira gazteak, 45 urtetik gorakoak eta emakumeak. Kolektibo horiek dira beraz arreta berezia eskatzen dizkigutenak. Horretarako daukagun tresnari garrantzitsuena sustapen elkartea da. Kolektibo espezifikoei programa bereziak eskainiz. Hor dago ere Gipuzkoako Foru Aldundiak bazterkeria egoeran dauden gazteei zuzendutako elkarrekin lanean estrategia. Udalarekin elkardanean garatuko dena. Aukerak sortzen duen hiri bat eraikitzen jarraitzeko ezinbestekoa da garbi izatea zeintzuk diran hiriak dituen indarguneak eta horiek lantzea. Gure lehen erronka hezkuntza arloan ekintzailetza sustatzen jarraitzea da. Hezkuntza arloan dauden eragileekin adostuta, bereziki zientzian, teknologian, ingenieritzan eta matematikan bokazioak sustatzeko. Zalantzarik ez dago, etorkizun hurbilean lan merkatuak behar horiek asetu beharko dituela eta aukera berriak sortuko direla. Ikusentzunezko ardoa bada gure hirian indarra hartzen joan den esparrua ere. Gure helburua da sorkuntza eta ekoizpen ekosistema bat eratzea. Inbertsioak talentua, industria eta enplegua erakarriko duena. Horretarako behar beharrezkoa da dauzkagun eragileen artean aliantza estrategikoak lantzea. Alegia, Donostia Kultura, Tabakalera, Bideo, Zinemaldia, EITB eta gainerako eragileekin batera. El parque tecnológico y la actividad que se desarrolla en el mismo es otro de nuestros objetivos prioritarios. Ante el intenso crecimiento de actividades que se está produciendo en el mismo, resulta imprescindible trabajar para facilitar su ampliación.
En este momento estamos trabajando con la dirección del parque para que Yumbe pueda integrarse en el mismo, dotándole así de nuevos espacios que resultan tan necesarios. Del mismo modo, estamos trabajando con el propio parque y con la Fundación Kutxa para que en un futuro podamos ampliar los espacios del parque hacia Galarreta. Pero además del parque tecnológico, la ciudad necesita nuevos espacios para la implantación de nuevas actividades, aunque algunas ya son una realidad o lo serán en breve. Por ejemplo, es el caso de Ezkusaitzeta, el mayor polígono industrial de Guipúzcoa, que se va completando a buen ritmo. Para dar una buena respuesta a la demanda existente hay que poner en marcha ya la última fase de su urbanización. En lo que respecta a este polígono, en el que ya hay muchas personas trabajando, surge la necesidad de dotarlo de transporte público y lo haremos en colaboración con la Diputación Foral de Guipúzcoa. Azkeneko osoko bilkuran onartu genuen ere belartzako planeamentua. Bertan, aukera berriak sortzen dira, jarduera industrial, logistiko eta zerbitzu berriekin. Zuatzuk ere, azteko aukera izango du Infernuaren aldera. Aurreko legealdian, Papin poligonoaren erabilera aldatu genuen, industriala izan zedin. 2016 urtean, irekitako bide berriak, aukera berriak eskaintzen dizkio ere poligono honi. Eta azkenik, 27. Poligonoa ere, zaindu beharra daukagu. Aldundiak Astigarra galdera egindako errepide berriak lehiakorragoa egiten du poligono hau. Laburbilduta, garrantzitsua da jarduera berriak erakarri alde izateko lurrak eskaintzeko gaitasuna izatea, eta hori Donostian gaur errealitate bat da. Gai hau ere oso kontutan izan beharko dugu apo berriaren onarpenean, eskaintza berriak sortuz. Ikerketaren ardoa da gure hirian garrantzia hartu duen beste jardueretako bat. Donostia laister izango da munduan dauden 6 ordenagailo kuantikoetatik bat izango duen hiria. Ibaetan martxan dira ordenagailua jasoko duen eraikinaren lanak. Laister izango dira ere martxan DIPC-en handitze lanak. Hiri bezala ikerketari egiten diogun ekarpen gisa Talent House B aipatu nahiko nuke. Urte honen amaierarako errealitatea izatea espero duguna. Aukerak sortzerako orduan ezin ahaztu dezakegu gure hiria zerbitzu hiria dela batez ere. Eta atal honetan pisu nabarmena daukate merkataritzak eta ostederitzak. Horiek zaindu egin behar ditugu. Gure auzoak bizi mantentzeko gaitasuna dutelako eta gure hiriak duen erakartzeko gaitasunaren arrazoi nagusienetako bat direlako. En lo que a hostedería se refiere, queremos actuar en el ámbito de la regulación en aras a lograr un desarrollo ordenado y equilibrado del sector, haciendo compatibles el crecimiento, el uso de espacios públicos y el derecho al descanso de la ciudadanía. A tal efecto, propondremos al Pleno la aprobación de una nueva ordenanza para regular la apertura de establecimientos hosteleros en función de las distancias. El objetivo de esta nueva ordenanza no es otro que el de evitar la generación de zonas saturadas que luego dan tantos problemas. Del mismo modo, plantearemos al Pleno la modificación de la actual ordenanza de terrazas, procurando un adecuado equilibrio en el uso del espacio público. En relación al comercio, nos marcamos el objetivo de revitalizar diversas áreas comerciales de la ciudad. Por una parte, el entorno de Arco Amara, peatonalizando Gregorio Ordóñez y reordenando la Plaza de Irún. Del mismo modo, la materialización del futuro centro comercial de San Bartolomé representa una oportunidad para revitalizar comercialmente la zona del centro a la que pertenece el barrio de San Martín. Con carácter general y en colaboración con la Federación Mercantil y las diversas asociaciones de comercio de la ciudad, seguiremos generando dinámicas que pongan en valor el comercio donostiarra, a través de bonos, campañas, mercados, etc. Gaur egun, merkataritzak duen erronka nagusienetako bat erredebo faltarena da. Zalantzari gabe. Horregaitik, ezinbestekoa zaigu errealitate horri erantzungo dieten neurriak hartzea, eskualdatze planak bultzatuz, formazioa baliatuz eta alokairurako laguntzak eskainiz. Hirugarren helburua gaztetutako hiri batetan bizitzea eta gozatzea. Gaur egun, Donostia berrikuntza prozesu batean murgilduta dago. Horren adierazgarrietako bat da, apo berriaren idazketa eta onarpen prozesua. Horren bitartez, gure asmoa da hiria beste begirada batekin eraikitzea. Hirigintza iraunkorraren bitartez, gune urbanoen kalitatea bilatuz eta arkitektura berritzailea sustatuz. Guztiok bat gatoz, etxe bizitza berriak sortzearen helburua dela, une honetan eskuartean daukagun erronkarik handienetakoa. Gure helburua da, 2033-urako 6.000 etxe bizitza berri sustatzea. Gogoeta honi lotuta, apo berriaren eztabaida eta onarpen prozesuari buruzko gogoeta partekatu nahiko nuke. Une honetan aurrerapena onartzear daukagu oraindik. Badakigu, plan orokor berri baten prozesua luzea eta sakona izaten dela. Bertan izango dugu gai ezberdinetaz eztabaidatzeko eta hausnarketa egiteko aukera, guztion artean gainera. Hori aberasgarria da beti hiri batentzat.
egin dezagun beldurri gabe eta albaldin bada aurre iritzi gehiegirik gabe ere. A lo largo del proceso de aprobación del nuevo plan general tendremos la ocasión de debatir y contrastar sobre Auditza Cúdar o el futuro de nuestra variante. Ninguna solución está definida ni decidida y creo que es apasionante el que se nos brinde la ocasión para poder reflexionar, debatir y proponer sobre estas y muchas otras cosas. Aprovechémoslo. Etxebizitza berriak sortzearen helburua urrengo atalean azalduko ditudan hiriko proiektu nagusienen barnean kokatu dugu gure gobernu egitasmoan. Beraz aurrerago jardungo naiz horietaz. Atal honetan bai aipatu nahiko nuke ordea gure asmoa dela etxebizitza plan zuzentzailea berritzea. Hiriak egun dituen beharrak eta etorkizunean izango dituenak jasoaz. Horrekin batera, aurreko asteko agerraldian adierazi nuen moduan, gure asmoa da estatuko eta erkidegoko etxebizitza legeek eskaintzen dizkiguten tresnak baliatzea. Egun daukagun egoera hobetzeko tresnak diren heinean. Horien artean leudeke zonalde tenkatu izendapena edo utxik dauden etxebizitzak merkaturatzeko neurriak. Etxebizitzaren adorrari dagokionean, gazteei begira apartamentu dotazionadak garatuko ditugu Eusko Jaurlaritzarekin batera elkarlanean. Gozatzeko hiria eraikitzeko konpromisu horren barruan, arreta berezia merezi dute gure kultura jarduera aberatsak eta baita gure kirol jarduera indartsuak ere. Eta nola ez, gure apustu garbia da Donostia euskararen hiria izaten jarraitzea. Hori horrela izan dadin daukagun erronkarik handiena erabileran lanean jarraitzea da, ezbairik gabe. Hiriak duen kultura eskaintza aberatsaren bizkarrezurra gure kulturetxe sarea da. Horiek zaindu eta berritzen jarraitu behar dugu. Baita ere, hiriaren azkunde nagusia ematen ari den gunetan sortzen ari diren behar berriak aztertu beharko ditugu, legealdi honetan zehar, erantzunak eskaintzeko helburuarekin. Urumearen ibarrak eta Añorgak dute azterketa horren behar nagusia. Bidebietan egun dagoen kontadores gunea, gune zibiko eta kultural bilakatzeko prozesua martxan jarri nahi dugu. Eta azkenik, Pio Hamabigarrenaren plazan dagoen gobernu zibilaren eraikina hiriarentzat eskatzen jarraituko dugu. Gure antzokiei dagokienez, euren kultura eskaintza handitzen lagunduko duten berrikuntza lanak burutuko ditugu. Nagusiki ekipamentuak Victoria Eugenian eta irisgarritasuna antzokizarrean. Gure hiriak dituen jaialdi handien inguruan gogoeta egin nahi dugu ere. Bereiziki publiko berriek planteatzen dizkiguten behar eta gustu berriei hobeto erantzuteko. Bertako sorkuntza sustatzea eta kultura ardoan gure buruari jartzen diogun helburuetako bat. Hirian dauzkagun eragile ezberdinekin elkardanean, bai publikoak eta baita pribatuak ere. Horren adibide dira Argi Artean, Museo Bikoitza, Arte Abian, edo Donostia Apain bezalako ekimenak. Musika eta dantza eskolak bere biziko papera jokatzen du gure aur eta nerabeek artearekin lehen harreman bat izan dezaten. Hori dela eta eskaintza beharrei egokitzeko apustua egiten dugu. Y en este apartado me gustaría hacer mención al Conservatorio de Música Francisco Escudero. Es por todos conocido que el conservatorio, al igual que el edificio que actualmente lo alberga, es propiedad del Gobierno Vasco. Por lo tanto, es responsabilidad del Gobierno Vasco atender las necesidades que tiene este conservatorio y que son grandes. Dicho esto, creo que las instituciones públicas estamos obligadas a colaborar para tratar de buscar soluciones a los problemas que se nos plantean. Es por ello que en este momento estamos replanteando el proyecto que se está ejecutando en esta misma casa consistorial y esa reformulación abre la posibilidad de implantar Udadinfo en el Ayuntamiento junto con la Oficina de Turismo y nos permite ofrecer espacios al Gobierno Vasco en la calle Aso para que pueda acometer lo antes posible la ampliación y renovación del actual conservatorio. Estamos trabajando intensamente en ello. Eta nola ez, hiri bizi batetan, kirolak ere sekulako garrantzia dauka. Osasuntsua izateaz gain, Donostia kirolak dituen azpiegiturak hobetzen eta berritzen jarraituko dugu. Baita kirol txartelak eskaintzen dituen prestazioak zabaltzen, pandemia aurreko abonatu kopurua berreskuratzeko asmoz. Horrekin batera, kalean kirola egiteko instalazioak bultzatuko ditugu, adibidez, Anoetako skateparka edo parkur eta kalistenia instalazioak. Azken hau, Bentaberrin egina dago. Kirol ekitaldiei dagokionean, hiriak kirol ekitaldiak erakartzeko duen gaitasuna lantzen jarraituko dugu. Eta bereiziki, 2030ean ospatzekoa den futbol mundialak Donostia egoitza izan dezan buru bedarri lanean jarraituko dugu errealarekin batera. Azkenik, zinez garrantzitsua, gure hiriak kirolaren arduan duen ezaugarri berezienetako bat aipatu nahiko nuke. Berdintasunaren aldeko borrokan daukagun tresna indartsuenetakoa dela. Lehen kategorietan, lehian dauzkagun emakumez osaturiko talden kopurua benetan harrigarria da gure hirian. Eta hori arro egoteko moduko gauza da. Horrek eskatzen digu apustu garbia egitea. Klubekin elkarlanean eta ikastatxeekin elkarlanean. Gure hirian, oinarritik elitera ino emakumen kirola sustatuz.
Laugarren helburua, partekatzen dugun hiri baten alde, elkarrizketa eta konplizitatea lortzea. Donostia hiri anitza da, hiri irekia gainera, ikuspegi ezberdinak dituzten hiritarrek osatua. Hori horrela izanik, ezinbestekoa da parte hartzea, sustatzea eta demokrazia etengabe lantzea. Pensar diferente, opinar diferente, nos enriquece como ciudad. Y creo que en democracia es importante que sepamos articular foros de participación, de debate y de contraste para que los diversos pensamientos y opiniones tengan su cauce. Esa va a ser nuestra apuesta como ayuntamiento, pero tan importante como eso es que seamos capaces de respetar las reglas de juego que nos marca nuestro sistema democrático. El respeto y la tolerancia son para ello valores fundamentales. Y no voy a negar que en la actualidad existen dinámicas que ponen en cuestión estos valores. Dinámicas peligrosas que me preocupan y que creo no deberíamos alentar porque nos pueden llevar a consecuencias que creo nadie deseamos. El debate sobre las ideas, los proyectos o las propuestas es positivo, pero tras el oportuno contraste y el debate corresponde al ayuntamiento tomar decisiones conforme a las reglas democráticas de las que nos hemos dotado. El compromiso con los valores democráticos se ha convertido ya en una de nuestras principales señas de identidad y continuaremos reforzándolo con iniciativas para la difusión de los derechos humanos, en defensa de la memoria de las víctimas del terrorismo y de la violencia y de lucha contra actitudes homófobas y transfobas que vulneren los derechos del colectivo LGTBI+. Berdintasuna da udalak dituen lan esparru guztiak zeharkatu behar duen beste ardatzetako bat. Genero ikuspegia politika publiko guztietan txertatzea, emakumeentzako kalitatezko enplegua sustatzea, hala nola sexu eta genero indarkeriaren aurka borrokatzea izango dira legealdi honetako lan esparru nagusienetakoak. Gobernu onaren aldeko apustua berresten dugu. Euskararen normalizazioaren alde eginaz, zailtasunak zailtasun eta epaiak epai. Parte hartzearen atalean, parte hartze ereduaren birmoldaketa batetan murgilduta gaude. Horretarako, badira denbora honetan landu ditugun proiektuak eta eredu izan daitezkeenak. Adibidez, Amara Berrin eta Doiolako Herriberatako auzoan abian jarri diren auzo mailen eredua beste auzo batzuetara zabaltzea dugu helburu. Eta horrekin batera, auzoz auzo izeneko bilerak auzoko elkarte eta auzokide guztiei zabaltzea. Horrekin batera, migratzaileen parte hartzea indartzea ezinbestekoa da. Geroz eta anitzagoa den Donostian parte hartzea guztiona izan dadin. Gazteen parte hartzea sustatzea ere garrantzitsua da, eta hori ikastetxeekin elkarlanean burutu nahi dugu. La defensa y promoción de todos los derechos humanos para todas las personas es otro de los signos de identidad de Donostia en el que queremos seguir profundizando. Con iniciativas como el Festival de Cine de Derechos Humanos, todas las actividades relacionadas con la memoria histórica, así como el reconocimiento a todas las víctimas del terrorismo y de la violencia en nuestra ciudad. En este apartado seguiremos con la colocación de las placas que recuerdan a las víctimas en nuestra ciudad y estudiaremos en el seno de la Comisión de Derechos Humanos nuevas iniciativas que puedan ser compartidas. Esparru honetan, gure hirian geroz eta garrantzia handiagoa dauka kultura ezberdinen arteko elkarrizketa bultzatzeak. Gure hiria geroz eta aberatsagoa da, jatorri ezberdinetako donostiarrez osatua. Eta hor, gure helburua da elkarte ezberdinekin elkardanean kohesiorako ekimenak bultzatzea. Gizon eta emakumeen arteko erabateko berdintasunaren aldeko konpromiso garbia dauka udal gobernu honek. Hori dela eta gure asmoa da udaleko esparru guztietan gobernuan eta hiriaren egunerokoan berdintasuna txertatzen jarraitzea. Bide horretan emakumeentzat segurua den hiria eraiki behar dugu. Emakumeen aurkako biolentzia oro borrokatuaz. Puntu beltzak hobetzea eta emakumeen aurkako erasoak saihesteko edukazio eta prebentzio kanpainak bultzatuko ditugu. Sexu erasoak sufritzen dituzten biktimak hartatzeko protokoloa egonkortu eta hobetuko dugu. Egoera hauen aurrean erantzun azkarra eman ahal izateko. Reconociendo el trabajo que ha realizado durante estos últimos años Emakumeen Etxea, plantearemos en esta legislatura su traslado a una nueva sede en la calle Amara, para lo cual promoveremos una reflexión abierta que nos ayude a diseñar este recurso de forma compartida y dando buena respuesta a las necesidades que se plantean. Donostia elkartasun hiria dela ez dago zalantzarik. Hori dela eta kooperazioan aurrekontuaren 0,7%-ra iristeko pausoak ematen jarraituko dugu. Udala gure hiriaren aurrera biderako daukagun tresna nagusiena izanik, gobernu onaren aldeko apustua egiten dugu. Horrek gure egunerokoan hobetzea eskatzen digu. Horretarako, finkatu ditugun helburuen artean, udaletxeko plantillaren behinkotasunaren tasa 1,8%-tik bera jaistearena dago. Besteak beste, 2023 eta 2024 urteetan enplegu eskaintza berriak burutuaz. Hiritarrei eskaintzen diegun arretan ere hobetzea dugu helburu. Bai era presentzialean eta baita telefonoz edo telematikoki.
udadinfo udaletxera ekartzeak horretan lagunduko gaitu zalantzarik gabe. Gardentasuna eta iruzurraren aurkako borroka dira gobernu honaren beste ezaugarri nagusienetakoak. Esan beharra dago, atada hauetan asko egin dela aurrera azken urte hauetan. Gaur egun, gardentasun mailan Donostia estatuko lehen hiru hiriburuan artean kokatzen da. Eta iruzurraren aurkako borrokan plana jadanik osatuta dago. Azkenik, oso garrantzitsua da udal finantzak egoera onean izatea. Hori ala da gaur egun Donostiako udalaren kasuan. Eta horri esker posible izango zaigu hiriarentzat bere biziko den operazio bat aurrera eramatea. Loiolako kuartelen erosketaz ari naiz. Baina horretan zurrak izaten jarraitu beharra daukagu, kudeaketa arduratsu baten bitartez. Bosgarren helburua hiriaren etorkizun iraunkorra eraiki. Etorkizunari begiratzen diogunean, hiri guztiak daude garapen iraunkorraren aldeko apustu horretan. Garapen iraunkorra ekonomiari dagokionean, inguru giroari dagokionean eta baita gizarte politikari dagokionean ere. La lucha contra el cambio climático tiene en la movilidad sostenible uno de los principales ejes de actuación. Debemos seguir haciendo un gran esfuerzo por promover el transporte público. Eso nos permitirá, por una parte, una notable mejora de nuestro entorno urbano, así como reducir la contaminación atmosférica y reducir las emisiones de CO2. Estamos en la legislatura que verá el resultado de los grandes cambios que en este momento se están ejecutando. Las obras del topo avanzan en este momento sobre lo previsto y parece que por fin empezaremos a vislumbrar su final. Aunque todavía quedan cosas pendientes, la más importante de ellas, el intercambiador de Riberas de Loyola. Soy consciente de los inconvenientes que ha ocasionado esta compleja obra en algunas zonas de nuestra ciudad, pero no tengo ninguna duda de que el resultado habrá merecido la pena. Y si no, al tiempo. Alza Galtzaraborda y los dos tramos de la pasante serán realidad en un par de años, dotándonos de un potente servicio de transporte público que nos va a abrir muchísimas posibilidades, pero que también nos va a exigir repensar y replantear los distintos modos de transporte público con los que cuenta nuestra ciudad. Y el objetivo es claro, que el peso que hoy representa el transporte público en Donostia crezca y lo haga además de forma considerable. Solo así podremos dar una respuesta efectiva al gran reto que tenemos planteado. Horrek behartuko gaitu erakundeen elkarlanaren bitartez gure hirian eragiten duten operadore nagusien zerbitzuak birpentsatzea eta diseinatzea. Alegia, ETS, Debus eta Lurraldebus dira horiek. Guztien artean gaur Donostiak duen garraio publiko eskaintza gehitu eta hobetu beharra daukagu. Eta ez dut ahaztu nahi Adifek eta Renfek apustu horretan daukaten garrantzia. Abiadura handiko tren geltokiaren lanak aurrera dihoaz. Geltoki berriak gune publiko berri bikain bat izatea ahalbidetuko digu. Gipuzkoa plazak duen tamainako plaza berri batekin. Gure helburua da plaza hori parke bat izan dadila, hiriaren erdigunean berdegune berri bat sortuaz. Baina geltokiarekin batera, Donostiatik Iruna doan trenbidean hirugarren burdinbidearen lanak ere aurrera jarraitzen dute. Aurre ikusita dagoen epean amaituta, horrek posible egingo luke legealdi honetan Donostiatik Baionara bitartean zerbitzu eskainiko lukeen trenbide bat martxan jartzea. Horrek bere biziko garrantzia dauka bai Donostiarentzako eta baita Eurohiriarentzako ere. Eta horren aldeko apustu garbia egingo dugu. Baita etorkizuneko proiektuen alde ere, Loiolako Herriberako trukagailua aipatu dut, topoak amaran duen ibilbidearen estalketa edo Martuteneko tren geltoki berria eta Txomineneako geltokiaren moldatzea dira hurrengo urteetan aurrera atera beharko ditugun horietako batzuk. Guri dagokigunean hasita dagoen Debusen elektrifikazio prozesuarekin aurrera pausu garrantzitsuak emango ditugu legealdi honetan. Iraunkortasunaren aldeko konpromisoarekin bat eginez. Garraio publikoari dagokionean ere, taxi zerbitzuak eskatzen duen egokuntza aipatu nahiko nuke. Egun daukagun eskaintza handitzea eta hobetzea ezinbestekoa suertatzen da. Aurreko legealdian hasi genuen zona bakarraren proiektua burutu beharra daukagu. Egun daukagun eskaintza handitu eta hobetu alizateko. Mugikortasunaren adorrean ezinbestekoa da egun dauzkagun azpiegiturak hobetzea eta modu eraginkorrean diseinatzea. Marrautxipiko lotuneak aukera hori eskainiko digu. Sarrera irtera berri baten bidez, bereziki, ibaiak duen trafiko handia arintzen lagunduko digularik. Baina badira mugikortasuna hobetzearen helburuarekin landu beharreko beste proiektu garrantzitsu batzuk ere. Ano eta inguruan, ETS-erekin elkardanean eta keltoki berriaren lanean, lanen barruan Aita Donostia plazaren birmoldaketa hasita dago. Easoko trenbideak libre utziko dituen lurretan, egiten diren garapenetan mugikortasun azpiegitura ondo diseinatzea ezinbestekoa izango zaigu. Eta azpiegiturekin batera, trafikoaren kudeaketan ere hobekuntzak egitea ezinbestekoa zaigu. Panelen bitartez, hirian ditugun parkinen egoerari buruzko informazio eskainiz, edo eman daitezken edozein egoerari buruz informazio eguneratua eskainiz.
Horrekin batera, une jakinetan ematen diren egoerai erantzun egokia eskaintzeko kokapen ezberdinetan aparkaleku disuasorioen plana martxan jarriko dugu, garraio publiko eskaintzarekin koordinatuta. Y todo esto sucederá a la vez que se produce la implantación de la zona de bajas emisiones. Es de todos conocido que nuestra ciudad está obligada por ley a implantar una zona de bajas emisiones, y así lo haremos. Y creo sinceramente que tenemos tiempo para hacerlo bien y para hacerlo de una forma sensata, sin generar situaciones traumáticas. En el pleno de la semana pasada, la concejala delegada de movilidad desveló que tenemos hasta el 31 de diciembre del año que viene para implantarla. Ahora toca aprobar la determinación de la propia zona y el plan de movilidad urbana sostenible y posteriormente plantearemos al Pleno una ordenanza que será la que establezca las limitaciones que sean pertinentes. Alguien dijo en el anterior Pleno que íbamos tarde. No estoy de acuerdo. Sinceramente, creo que por las características que presenta nuestra ciudad tenemos margen para hacerlo. No creo que la ansiedad, ni en este ni en ningún otro tema, sea la mejor receta para actuar con sensatez. Donostia presenta hoy niveles óptimos de calidad de aire. Que todos queremos mejorar, por supuesto, pero que debemos tratar de hacerlo de forma proporcional, sin exageraciones. Y nuestra propuesta irá en esa línea. Será una propuesta razonable y gradual. Mugitzeko beste modu batzuei aipamena egin nahiko nieke orain. Oinezkoi eta bizikletari, bereziki. Biak mugitzeko modu iraunkorrak eta gainera osasuntsuak direlako. Horiek sustatzen jarraitu beharra daukagu gure hirian. Hori horrela izan dadin, gure hirian oinezkoentzako gune berriak berreskuratu behar ditugu. Bere garaian kontxako pasealekuarekin egin genuen bezala. Aipatu beharrik ez dago topoaren obren amaierak aukera hori baliatuko digute da. Artzainonaren katedralaren inguruan, Easo kalean eta abar. Horrekin batera gure asmoa da oinezkoentzako izango diren kale gehiago moldatzea, finean bizitza kalitate hobea ahalbidetuko duten kalitatezko gune urbano berriak. Bizikleta bidezko mugikortasuna sustatzeak hainbat apustu egitea eskatzen digu ere. Bidegorri sarea osatzeaz gain, Urumean, Herrera, Altza edo Lugaritzen egun daukaguna hobetzea ere badagokigu. Besteak beste, legealdi honetarako helburu gisa finkatu dugu Bulebarretik Zurriodara doan bidegorria hobetzea, bretxaren parean duen zati arriskutsu hori konponduaz eta kalearen beste aldetik eramanaz. Debizi sistema arrakastatsua izan da gure hirian. Egindako azken zabalkuntza gainera inoiz izan den erabiltzaile kopururik handiena izatea lortu du. Bide horretan sistema inguruko herrietara zabaltzea da gure helburua, metropolitanoa izango den zerbitzua, eskainiz. Azkenik, bizikletaren alde egiten dugun apustu horren barruan, norberarena den bizikletek gure hirian ibiltzeko erreztasunak sustatu nahi ditugu. Orain arte egin diren aparkaleku seguruen sarea handituz. Baina, bizikletaz ari garen honetan, benetan garrantzitsua iruditzen zait, bizikidetzari dagokionean ardura berezia izatea. Arauak errespetatu egin behar dira, eta errespetatu arazi behar ditugu, bakoitza dagokion lekutik joan da. Gainean daukagun aldaketa klimatikoak eskatzen digu dauzkagun azpiegitura berdeak zaintzea eta hobetzea. Finean, gure azpiegitura berdeek airea hobetu eta beroaldietan lagundu gaitzaketelako. Hirian, babesleku klimatikoen mapa egitera goaz, eta baita ere daukagun zuhaitz kopurua handitzea, azken urteotan egin izan dugun bezala. Zabor bilketaren esparruan, bilketa selektiboa indartzeko beharra daukagu. Bai biztanleen artean eta baita merkatariekin eta ostalariekin lan eginez. Egun dauzkagun portzentaiak hobetu behar ditugu, pizgarrien bitartez eta kontrolen bitartez. Uraren zikloari dagokionean, legealdi honen helburu nagusienetakoa da Loiolako edarraren proiektu berria lantzea eta gauzatzea. Azpiegitura hau zarkituta dago, gaur ditugun beharrei erantzuteko. Proiektu berriaren idazketa abian da, eta Ainarbeko ur partzuergoarekin elkarlanean, orain estatuaren aurrean proiektua defendatzea eta aurrera eramatea dagokigu. Azkenik, iraunkortasunaren atal honetan energiari aipamena egin nahiko nioke. Gai hau erabat funtsezkoa delako bizi dugun transizio garai honetan. Etxe bizitzen eraldaketa da aurrean dugun erronka nagusienetako bat. Jadanik Altzan garatzen ari den proiektuak beste auzo batzuetara ere zabaltzea litzateke gure helburua. Etxe bizitzetan ematen den energia kontsumoa gutxitze aldera. Honela, iturri honetatik datozen isuriak gutxituko genituzkedarik. Horrekin batera, udaletxetik energia komunitateak sustatuko ditugu. Iraunkorragoak diran energia iturriak sustatuz. Azken atal, nire hitzaldiaren azken ataldera noa. Eta atal honetan, gaur ezagutzera ematen ari naizen gobernu programaren disposizio berarekin, aipatu nahi ditut, bertan jasotzen diren 26 hiri proiektuetatik batzuk.
besteak eskuragarri izango dituzte eta ikusia izango dituzte. Baina batzuetan bereziki aipamena egin nahiko nuke. Batzuk aipatu ditut hiriarekiko gure konpromisoa adierazterakoan. Denborakada eskatuta batzuek nahi baino azkarrago azalduko ditut, edonola ere, esan dudan bezala udal gobernua osatzen dugun taldeok adostutako gobernu programan ikusi aldi izango dituzue. Eta legealdi osoa izango dugu horietaz jarduteko. En este último apartado quiero desarrollar los que llamamos los principales proyectos de ciudad que tenemos entre manos. No me dará tiempo a desarrollar todos, no al menos con la extensión que algunos merecen, pero estoy seguro de que a lo largo de la legislatura tendremos ocasión de desarrollarlos. Primero, espacios públicos abiertos y accesibles. El nuevo parque que defendemos de la nueva estación del tren de alta velocidad es el ejemplo de lo que buscamos. Con la intervención de la artista donostiarra Esther Ferrer, este será un nuevo espacio del que podremos disfrutar en nuestra ciudad. Al igual que la Plaza de Buen Pastor, con su nueva configuración tras la finalización de las obras del topo, o lo que nos aporta la desaparición de la playa de vías de Aso, que nos permitirá ampliar el Parque de Amara, construir vivienda protegida en un lugar neurálgico de la ciudad y mejorar la comunicación entre el centro y el barrio de Amara. Y también el nuevo parque en Oquendoalde sobre la cubierta del edificio GOE. Y también Sagüés, cuya definición definitiva nos gustaría poder hacer y ejecutar durante esta legislatura. Segundo proyecto de ciudad, seguridad ciudadana. Donostia es hoy por hoy una ciudad segura. Lo es en el contexto en el que vivimos, aunque es cierto que el contexto no es en este momento el mejor posible. Eso nos obliga a reforzar los recursos de la Guardia Municipal para mejorar el servicio de proximidad y atender a nuevas necesidades de un modo más adecuado. Lo haremos apostando por una policía de proximidad y en estrecha colaboración con la Ertzaintza. Hirugarrena, turismoa. Donostiak turismoari lotutako historia luzea dauka. Hori, garai batetan egindako aukeraketa baten ondorioa da. Ez egun batetik bestera hartutako erabaki bat. Datu bat ematearren, Donostiak 1929. Urtean 20.000 alojamentu eskaintzen zituen. Orduan, Donostiak 78.000 biztanle zeuzkan. Gaur egun, 188.000 biztanle baino gehiago gera eta 18.000 alojamentu plaza eskaintzen ditu. Eta gaur, horretaz etengabe hitz egiten da. Orain dela, egun gutxi, komunikabide ezagun batek etxe bizitza turistikoen inguruko azterketa egiten ari zela zera zioen. San Sebastián a la cola en densidad entre las ciudades más turísticas. Con 9 plazas en pisos turísticos por cada 100 habitantes, la presión de este tipo de alojamientos está lejos del de ciudades como Málaga o Madrid. Eta gaur egun, honetaz ere, etengabe aritzen gera. Inungo zentzurik ez duen, Benidorremekin alderaketak eginaz gainera. Donostiak iraunkortasun eta arduraren aldeko apustu garbia egin du turismoaren jarduerari dagokionean. Horra hor datuak eta hor ere urte hauetan zehar hartutako erabakiak. Bai, etxe bizitza turistikoi dagokienean, baita hotel berrien eraikuntzari dagokionean. Y ahora, en esa apuesta que hacemos en favor de un turismo sostenible y que aporte a nuestra ciudad, trabajaremos para que la llamada tasa turística sea una realidad durante esta legislatura. Sinceramente, creo que el debate que se está produciendo en este momento sobre el turismo está viciado. Parece que algunos han decidido convertirlo en la fuente de todos los males. Y eso no es ni cierto ni es justo. Hablamos mucho sobre los inconvenientes que genera la actividad turística, lo cual puede ser cierto. Pero es igual que lo que sucede con otras actividades económicas. Todas generan riqueza y algunos inconvenientes que hay que saber gestionar. ¿Acaso una papelera en medio de Rentería no genera inconvenientes? ¿O la actividad portuaria en el puerto de Pasajes? Esos inconvenientes hay que tratar de solventarlos, por supuesto. Lo que pasa es que en el caso del turismo a veces parece que lo que se combate es la propia actividad. Me parece muy legítimo que se plantee un cambio de rumbo en nuestra ciudad, lo cual quebraría con nuestra tradición histórica. Pero a quienes lo hacen, les pediría que tuvieran el valor de ser coherentes, que nos señalaran cuál es la orientación que desean para nuestra ciudad y que obren en consecuencia. No se puede renegar de nuestra historia y presente y defender que tengamos un palacio de congresos o un festival internacional de cine. Además de la riqueza y el empleo que genera la actividad turística, creo que deberíamos ser conscientes de que la ciudad que conocemos es como es porque somos una ciudad con capacidad de atracción. Nuestra oferta cultural, nuestra dimensión comercial y hostelera, de la que nosotros también disfrutamos, es posible gracias a la capacidad de atracción que tenemos. Si no, no existiría. El Plan Director de Turismo fija claramente que no es nuestro objetivo crecer, sino cuidar el destino.
En eso nos vamos a empeñar, haciendo frente a discursos turismofóbicos y aprovechando todo lo que ser una ciudad atractiva nos aporta, entre otras cosas, numerosos empleos y riqueza. Chillida urtea. 2024 urtean Chillida artista handia jaiozela 100 urte beteko dira. Aukera paregabea gure hiriko artista nazioartekoena balioan jartzeko. Prestatzen ari diren erakusketa eta ekitaldiez gain, buru belarri gabiltza bere sorkuntza nagusienetakoa dena behar bezala egondadin beharrezkoak diran dana burutzeko. Horretan, Espainiako kostasek zeresan handia dauka. Aizearen orrazia birgaitzeko ezinbestekoa zaigudako beraien onarpena izatea. Aspaldi eskatu genuen baimen hori, baina zoritxarrez, oraindik erantzunaren zai jarraitzen dugu. Hau da, gai honetan eta kostaldearekin dauzkagun beste gai batzuetan behin eta berriro ikusten dugu jarrera. Edo nola ere, 2024 urtea, aukera paregabea izango da, gure hiriarentzat munduari emandako artista handi bat berriro ere balioan jartzeko. Hori bilatzen du, ere proposatzen dugun artearen bideak, aizearen orrazia eta txillidaleku lotuko duen bidea. Bide berdeak. Legealdi honetan, burutu nahi dugun beste proiektu garrantzitsu bat hau litzateke. Gure hiriak parke zoragarriak dauzka, eta hauek, oinezkoentzako ibilbideen bidez, lotu ezkero, bide berde paregabea sortzeko aukera izango genuke. Ibilbide honek Udia, Lauaizeta, Metzagaina, Kristinene, Urumea, Miramon, Urgul eta Igeldo lotuko dituzke. Paregabea izango ditzateken bide berdea sortuaz. Gastronomy Open Ecosystem. Soy consciente del debate existente en torno a este proyecto en nuestra ciudad. Pero creo que también deberíamos ser conscientes de la oportunidad que el mismo representa para que Donostia siga siendo un referente mundial en gastronomía. Los debates sobre intervenciones urbanas no son nuevos entre nosotros. Basta con buscar la hemeroteca para ver las posiciones enfrentadas que existían con respecto al Kursaal. ¿Alguien la recuerda hoy en día? Yo sí. Y también recuerdo bastante bien en qué posición estaba cada uno, aunque seguramente alguno no lo quiera recordar. Pero más allá de la intervención urbana, que estoy convencido marcará un nuevo hito arquitectónico en nuestra ciudad, lo importante es que seamos capaces de mantener una posición de liderazgo como ciudad en lo que a gastronomía se refiere. Y GOE representa precisamente eso, la apuesta de Donostia, como lo fue en su momento de Basque Culinary Center, por seguir siendo la vanguardia mundial en el campo de la gastronomía. Ciudad de ciencia y conocimiento. Donostia gaur, zientzia eta ezagutzaren hiria da. Aurreko ataldetan azaldu dut zeintzuk diren eskuartean ditugun erronka nagusienak. Baina horietaz gain, uste dut beharrezkoa dela gure ezaugarria den horretaz jabetzea eta gure hiriak mundura proiektatzen duen iruditegian ezaugarri hori ere txertatzea. Horrek sare lana egitea eskatzen digu, gure hiriak dituen protagonista ezberdinen artean lan eginaz. Horretan, udalaren lidergoa ezinbestekoa izango da. Gainera, ikuspegi zabalarekin, ezagutzaren eta zientziaren hiria izatea ez delako inundik inora alako helburu elitista bat, justu kontrakoa da. Gure hirian zientzia eta ezagutzaren garapenak gu guztion ongizatearen mesedetan izan behar duelako. Ilunbe Anoeta. Legealdi honetan, gure buruari jarri diogun beste helburu bat, erreferentziazkoa den Anoeta Kirol hiriaren berritze prozesuarekin aurrera egitea da. Zalantzari gabe, Ilunbe izan behar da, gure hiriko eta gure lurraldeko erabilera anitzeko pabiloi nagusia. Helburu horrekin ireki dugu Jaurlaritzarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin negoziazio prozesua. Eraldaketa horretan guztion elkardana behar beharrezkoa suertatzen delako. Ilunberekin batera, legealdi honetan Anoetako kirodiriak dituen beste azpiegiturak berritzea ere badagokigu. Estadio txikia, belodromoa, Atano hirugarrena eta Gaska kiroldegia. Donostiak garai batean zuen erreferentziazko kirodiria berritzea da beraz gure erronka. Playa de Vías de Aso. El avance de las obras del topo hacen que podamos soñar con un nuevo espacio de oportunidad ubicado en pleno centro de la ciudad. La playa de Vías de Aso. El diseño de este nuevo espacio será uno de los grandes retos que tenemos que afrontar en esta legislatura. Representa una gran oportunidad para coser el centro y Amara y para hacer que el Parque de Áraba sea más grande y para que podamos promover la construcción de vivienda protegida en un centro neurálgico de la ciudad. Nuestra intención es la de poder empezar a actuar en este ámbito tan pronto como nos permitan las obras del topo. Nuevo plan general. En varios apartados de mi intervención me he referido al proceso de redacción del nuevo plan general. Y quiero hacerlo también aquí porque considero que es uno de los principales proyectos de ciudad que tenemos entre manos y en el que podremos dibujar la ciudad del futuro. Atal honetan bi aipamen berezi egin nahiko nituzke. Bata, etxe bizitzari dagokiona. Hau baita urrengo urteetan izango dugun erronka handienatarikoa. Udaletxe bezala, gure zeregin nagusiena da etxe bizitza eskaintza berria sortzea. Horietako asko gainera bizitza babestua. 2027-ko 1900 etxe bizitza berri eraikitzea da gure helburua.
iridorategian, txominenean, infernuan, ilarran, igaran, añorgan eta martutenen. 2023-urako aurre ikusten ditugu doiodako kuartodetakoak, easokoak, jolastokitakoak, antzitakoak, sarruetakoak eta martutenekoak. Guztira beraz, 6.000 etxe bizitza berri, egun daukagun eskari haundiera erantzuten lagunduko gaituztenak. Plan orokorraren onarpenak ere, aukera berriak eskaini beharko dizkio ardo honetan. Eta azkena Urumearen ardatza. Donostiak bere azkunderako duen ardatz nagusienetakoa Urumea ibaiaren ardatza da, eta etorkizunean ere ala izango da. Burutzeko lan asko daukagu bertan. Besteak beste, Doiodako kuartedak gune honetan txertatzea. La consecución de dos cuarteles de Doyoda ha sido uno de los grandes objetivos que ha perseguido esta corporación. No ha sido fácil, pero hoy quiero anunciar que la ministra de Defensa nos ha comunicado ya que la decisión definitiva para la venta de dos cuarteles de Doyoda se producirá en el Consejo de Ministros del próximo 7 de noviembre. La torre azaroaren zazpian beraz, ministro en conseilluak, Doyodako kuartedak Donostiako udalari saltzeko erabakia hartuko du. Amaitzera noa. Demora ere agortu zait. Ez da erreza 50 minututan legealdi osorako helburuak laburbiltzea. Hemen esan ez direnak gobernu programa bateratuan topatu al izango dituzue. Garapen iraunkorrerako helburuak bere egiten dituen gobernu programa da hau. Gure hiria indarrez etorkizunari aurre egin diezaion landu dugun programa. Ardura handia daukagu hemen gauden guztiok. Gure nagusiengandik jaso dugun hiri zoragarri hau gure oinerdekoei hobetu uztea. Hori da behintzat niri mugitzen nauen asmoa. Eta seguru nago asmo hori partekatu ezkero guztion artean lortuko dugu. Eskerrik asko.